kaixo, nahi nahi zer naniko monitore bat, eta gorkoan ipuin motore bat dakarkizuet. Ipuin motorea ondoren goan datza. Ipuin bat kontatzen joango gera, eta ipuinan gertatzen diren gauza ezberdinak mugimenduen bidez adiratziko ditugu. Hortaz, goazen horretara. Baziren behin, bi igel txiki, Ameriketako jantzabal batean bizi zirenak. Han oso zoriontsu bizi ziren putzu txikietatik hasi, eta zingiretaraino saltoka ibiltzen zirelarik. Janaria, barra-barra zuten bertan, baina egun batean zingira hartan igel gehiegi zeudela konturatu ziren, eta haiek danontzako janaririk ez zutela edukiko bertan. Hortaz, beste zingira baten bila joateko bidai luze bat egitea erabaki zuten, eta horra abiatu ziren oian ean barna bi igel txikiak. Bidaia, hasia zen, eta lekuain bat igaro zituzten, saltoka zijoaztelarik. Bat batean, han ikusi zuten, platanondoz beteriko lauta da zabal bat. Bertara aurreratu eta platanondoetariko batean tximino bat ikusi zuten. Orduan, igeltxetariko batek esan zion besteari. Guazen, zuaitzean igo, eta ea tximinoak baldakien zingira polit baten berririk, galdetzera. Eta horrela, hasi ziren bi igeltxoak, zuaitz erraldoi hartara igotzen. Behin, tximinoa zegoen adarrera iristean, igelek ari galdetu zioten. Kaixo, tximino jauna, baldakizu hemendikan zingira polit baten berririk? Nik ez daukat inolako zingiren berririk, baina aurrera joan eta ibaian izokinak bizi dira. Haiei galdetu, entzuna daukat, beraiek urtean behin ibaian gora egiten dutela arrautzak, zingira baten jartzeko. Eskerrik asko, tximino jauna. Eta horrela, igelek bidean aurrera jarraitu zuten ibaiaren bila. Hainbat txoko derri garo zituzten. Eta orduan, urrunean, kobazulo bat ikusi zuten. Bertara hurbildu eta xaguzar bat ikustean, ari galdetu zioten. Kaixo xaguzar jauna, baldak izun undagoen izokinak bizi diren ibaia? Xaguzarra asko bideatutakoa zen, eta igelan laguntza erabaki zuen.
Noski nola ez, gertu zaudete jada. Kobazulo honetan barnera jarraitu eta ibaiaren soinua entzungo dezute. Jarraitu ezazue soinua kobatik atera arte, eta ibaiara iritsiko zarete bertan egongo dira izokinak. Eskerrik asko, Saguzar jauna. Eta pozpozik, kobazuloan barnera jarraitu zuten. Atze sorpresa hartu zuten pare bat ordu igarota ibaien zuterakoan. Korrika batean egin zuten aurrera. Eta han ikusi zuten kobazuloaren amaiera. Eta baita ibaia ere. Ibaira hurbiltzen hasi eta horretarako sasi batzuk igarota han ikusi zituzten izokinak eta hauetako bati galdetu zioten. Izokinantea, izokinantea, baldak izunon dago izun dira? Noski baiet, Ibai hau, goruntza jarraitu eta bertan zaudete. Eskerrik asko izokin, Andrea. Eta hark esan bezala, ibaian gora egin zuten. Igeri eta igeri eginez. Azkenik, ibaiaren amaiera ikusi zuten, bertara iritsi eta zingira zabal eta eder bat zegoen. Igelak pozik bertara joan eta orduan ikusi zuten bertan zoriontsu biziko zirela, berriz ere janaren beharrik eduki gabe. Kalabazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan, eta mugitu zaiteztela etxean.